Txalo bero bero bat, un fuerte aplauso. Eskerrik asko. Mila esker, keinuka dantza eder honengatik. Andreak, jaunak, ongi etorriak izan zaitezte udal baltza honetara. Bienvenidas y bienvenidos a este salón de plenos. Gaur hemen ospatuko dugunak nik uste dut poz handiz betetzen gaituela guztiok. Eta ja badirela urte batzuk, 47 inguru, emakumeok hemen hortxe eserita, beraiek ere dabiltzala hemen Donostiak behar dituenak, amesten dituenak eta gogoko dituenak antolatzen. Digo que es un día de mucha celebración, va a ser un acto sencillo, pero de mucha gratitud, porque a todas nos llena de gozo y de alegría saber que ya son 47 años los que las mujeres han tomado también el lugar en este salón de plenos. Baina ni baino askoz hobeto hitz egingo dute horretaz beraiek, gure protagonistak. Utziko dugu jendea lasai eser dadila eta jarraituko dugu gure gonbidatuak ezagutzeko momentu honekin. Vamos a dar la bienvenida a estas tres mujeres. Las primeras que abrieron fuego, algunas antes, otras después, en esos primeros años. Begoña Munarriz Olano, María José Usandizaga Rodríguez eta Susana Corcuera Leunda, favorez. Eskerrik asko. Nahi duzuen lekuan. Bai, zuek libre, hortxe. Oso ondo. Gauzatxo bat adieraziko dizuet, os voy a comentar a las tres, que ya habéis visto que el título de este cartel tan precioso, de esta ilustración que vais a recibir después, de Ane Picaza, dice Hazi, bizi, iraun. A vosotras os ha tocado, os tocó los inicios, hazi, la semilla. Entonces, para que sepáis que al final de este acto, esta carretilla, esta imagen de la naturaleza que evoca un poco, que continúa el cartel, tiene los tres semilleros que serán vuestros. Zuek eramango dituzue ja, zuekin hazitegi horiek. Eta ondo iruditzen bazaizue, mila esker zuri. Begoña, ondo iruditzen bazaizu, zuekin hasiko gara. Horixe ba, zaharrena ez dakit, baina zu izan zinen, bai, lehenengotakoa, ez da? Lekua hartzen hemen. Bai, Olatz, ni hasiko naiz pixkat dato batzuk ematen gestorari buruz. Kan nik uste dut hemen jende gazte asko ikusten dut eta ez dute hori ezautu. Zergatikan udaletxe hontan, hasi baino lehen hauteskundeak, udaletxeko hauteskundeak, Donostia martxan jarri genuen gestora bat. eta oso laburra esango naiz, bakit oso denbora gutxi daukagula. 1975ean Franco hil zan, handikan 2 urtea, 77an, hauteskundeak eduki genituen Madrila joateko, ezta? Corteseta. Ta hurrengo urtean, 1978an, hemen Donostian, Alderdi Demokratikoak bildu ginen, aukeratzeko ze ingo gendun Donostiko azkeneko udal frankistakin. Hori izan zan irailan 20an. Eta erabakia izan zan, ez itxoitea hurrengo hauteskunde arte, baizik eta kanporatzea zeudenok. Hori izan zan 20an eta 24an, Fernando Tazu da, zala azkeneko alkate frankista eduki genduna, eta bere taldea kanpora joan zian. Eta orduan gu sartu ginen. Hola izan zan gestora. Hori ez zan gertatu udaletxe danetan, baina Donostian hartu gendun erabaki hori. Orduan sartu ginen, kontuan eukitzen ze emaitzak egon zian 77an, sartu ginen, alderdi politiko ordezkariak. 22 izan ginen, eta horietatik 5 emakume. Eta 22 horietan bat zeuden, ordezkariak gutxi gora behera 10 alderdikoak. Orduan, lehendabiziko partea gestorakoa, hor eduki gendun buru bezala Ramon Jauregi, sozialista. Esan deten bezala kontuan eukitzen aurreneko emaitzak. Baina azkeneko zatian, nola lege bat zeon, ez zula uzten korporatiboak egotea, zijoaztenak hurrengo zerrendan, ezin zuten jarraitu bukaera arte, orduan batzuk kanpoa joan zian eta 4 gelditu ginen. Eta 4 horietan, ni orduan teniente alkalde izan nintzen, eta buru bezala gelditu zen Iñaki Alkiza, E A Jotakoa. Hau da, labur, pixkat esplikatzeko gestora zergatikan eta nola martxan jarri zan. Begoña nos cuenta cómo fueron los inicios de esa gestora. Ah, no, no, pues me acerco un poquito, sin problemas. Begoña nos cuenta cómo fueron los inicios. Sí. Ah, no, no, me pongo donde haga falta. Aquí mismo, aquí. Yo encantada. Yo ya os he dicho que os voy a recibir como en casa, ¿no? O sea que... Pues aquí, aquí te va bien. Ya está, pues aquí seguimos. Que nos hablaba Begoña de cómo fueron esos inicios en el que parece, ¿no?, que ahora es 5 mujeres, pero en esos momentos 5 mujeres eran muchísimas. Y yo te quería preguntar también, ¿no?, en realidad, cómo, o sea, parece normal que entraran, gestionaran las necesidades de la ciudad, era un gran logro, pero para vosotras, ¿eso cómo se vivía? ¿Había realmente espacio y tiempo para tomar las decisiones? Todavía no había mucha disciplina en los funcionamientos porque algunos de los partidos, además, que entraron, más que partidos eran unas siglas que se utilizaron para introducir algunos corporativos, otros no, partidos como el PNV o Partido Socialista, que ya tenían una trayectoria muy larga y tenían un funcionamiento ya muy serio, ¿no? Pero otros, fueron coyunturales, unas siglas coyunturales que luego han desaparecido. Entonces, la capacidad de decisión, yo en primer lugar creo que los que entramos con distintas ideologías y distintos intereses, pero yo creo que todos entramos por ayudar a Donosti. Donosti estaba muy mal, el ayuntamiento estaba muy mal, en plena decadencia, y la verdad yo creo que a todos nos llevó el deseo, en mi caso desde luego el amor a mi queridísima Donosti. y con ganas de poder hacer cosas y con muy pocas posibilidades, porque los medios eran mínimos. Luego también quiero decir que hubo una gran lealtad entre nosotros, porque había partidos que incluso en algunos temas éramos antagónicos, pero supimos trabajar con una gran lealtad. Yo, por ejemplo, en una comisión, tenía como presidente a un miembro del MC, del Movimiento Comunista, con lo cual, figúrate en cuántos temas, no teníamos ninguna aproximación, pero sin embargo tomamos la decisión de elaborar un informe sobre cómo estaba la ciudad. Nos desplazamos a todos los barrios donostiarras en sesiones abiertas, vino todo el que quiso y recogimos allí todas las peticiones, las quejas, las denuncias que podéis imaginaros cómo eran en aquel momento. También es cierto que nos ayudaron mucho en esa época las asociaciones de vecinos, que tenían mucha importancia y mucho protagonismo. Entonces elaboramos un informe que lo presentamos y lo dejamos aquí en este ayuntamiento para la siguiente corporación. Y luego ya la mayor capacidad, pues mira, yo voy a hablar de una experiencia que tuve personal, lo he dicho antes, en el último tramo de la gestora yo fui teniente alcalde y fui presidenta de la Comisión de Servicios Urbanos y entonces yo lo hice porque tomé la decisión personal, hasta entonces no podía haber mujeres en la Guardia Municipal y yo cambié la normativa para que pudieran entrar. Al principio todo fueron obstáculos, barreras, como ocurre siempre que hemos intentado introducir cambios para la mujer. Llegamos hasta el punto de que se me dijo que no podía ser porque no había baños para las mujeres. Ya es que el ridículo del planteamiento, ¿no? Para no facilitar las cosas. Pero cambiamos la normativa. Y desde entonces, ya a partir de la siguiente corporación, ya esa puerta estaba abierta. Yo sé que no tenemos mucho tiempo y voy a terminar, voy a ser breve, que las demás tienen muchas cosas que decir. Yo lo que sí quiero terminar diciendo es que yo me siento afortunada de haber podido vivir un momento histórico como aquel, un momento de inflexión, como fue dejar atrás una dictadura terrible, fruto de una guerra terrible, y pasar a un proceso democrático. Y digo proceso porque la democracia no se pone de un día a otro, es un proceso que requiere que interioricemos todos, los valores de libertad, de respeto, de igualdad, y eso lleva tiempo y todavía estamos viendo que eso todavía no está conseguido. Pero para mí fue un honor el poder vivir ese momento, además desde dentro, tomando parte, y además en un momento en que también teníamos como proyecto conseguir el Estatuto de Autonomía, el concierto económico y la integración en la Unión Europea. Y estas dos primeras armas, como fueron el concierto y el estatuto, han sido las herramientas que, aunque no son metas finales para muchos de nosotros, pero sí son herramientas que han sido totalmente necesarias para mejorar la gestión de estos ayuntamientos, de las diputaciones y del país en su conjunto. Oso ondo, eskerrik asko. Txalo bero bat, faborez. María José. Sí, tú tranquila, si me escuchas y si no, ya te digo que buscamos la manera. Sí, ¿no? Lo que te quería preguntar es, ¿y cómo estabas en aquel 1983? Porque tú estuviste 6 legislaciones, desde 1983 hasta 2015, pero en ese momento, cuando tomaste la decisión o cuando alguien te llamó y te dijo, ¿quieres ser concejala? Bueno, yo en aquel momento, si digo la verdad, ¿Sí? lo que estaba, para entrar en, dar en paso en política en ese momento, estaba friendo un huevo frito en mi casa tan contenta. Y recibí, no, no es broma, recibí una llamada de Marcelino Oreja para que diese el paso. Pero bueno, la cosa viene... ¿Cómo? No, fue Marcelino Oreja, entonces. Yo antes de todo eso, cuando se instaló la, cuando la, con la democracia, yo tenía en aquel momento ganas de poder participar, me pareció que se abría un proceso muy importante y en el que yo con pocos años, veintitantos o así, tenía mucho interés en participar. Entonces me dediqué un poco, pues a ver, yo no era de ningún partido, ni tenía unas ideas muy claras, lo único que sabía es que no era ni nacionalista ni de izquierdas. Y entonces, a base de... No sé por qué os reís, porque es verdad, y sigo siendo consecuente. Y que no muchos pueden decir lo mismo, pero bueno. Entonces, después de mucho pensarlo, pues me afilié en lo que era la UCD. Y era, pues como yo pensaba, participar un poco en todo ese proceso que se iniciaba, que era apasionante, pero no pensaba dar el salto directamente a poder ser un cargo electo hasta que, como digo, estando en mi casa tranquilamente, pues recibo esa llamada y me dice que me necesita para ir en la lista con él en las primeras elecciones generales. Y ya una vez que vas en la lista, pues luego fui de relleno, yo decía, hombre, yo no quiero ser cargo electo, yo tengo mi trabajo y mi casa, mi familia, pero me imagino un poco como nos habrá pasado a todas, pues después ya me llaman y me dicen, no, en este momento tienes que ir al ayuntamiento, en un momento muy difícil, en el partido en el que yo estaba, cuando hubo mucha gente que lo dejó, y entonces entré en el ayuntamiento en la primera legislatura, pero una vez iniciada con Jesús María Alcaine. Y la verdad que tengo Unos recuerdos muy bonitos, muy difíciles. Aquello fue una legislatura muy difícil, me acuerdo de él con mucho cariño, lo mal que lo pudo pasar ese hombre, y lo pasábamos todos en aquellos plenos que teníamos que tener a puerta cerrada, en aquellos plenos que eran horrorosos, pero bueno, el haber podido contribuir a que en este momento vivamos en democracia, el poder representar a los ciudadanos que nos daban el voto, que pensaban como yo, pues ha sido siempre un orgullo y es lo que me ha hecho llegar hasta el final en el partido. Creo que nos queda mucho, hemos conseguido la democracia, pero nos falta todavía el aprender a convivir entre todos. Tenemos todavía aquí que trabajar muchos para lograr una convivencia que sea efectiva y que sea real. Te iba a preguntar si vosotras os sentís como pioneras, o lo has dicho tú, ¿no? ¿Cómo? ¿Erais pioneras? ¿Tú sentías como estamos empezando aquí algo importante? No, te digo la verdad que no era, no sé, no fue, fue una el poder ir entrando fue una cosa que se fue desarrollando, que no me consideraba así. Yo decía, bueno, ¿y por qué me llaman a mí? Porque, no, pues necesito una mujer, necesito... La verdad que en el partido, luego en el Partido Popular, siempre hemos sido mucho más mujeres que hombres. En mi época eran mucho mayor aquí en Guipúzcoa, desde luego, y en el País Vasco también siempre ha habido más mujeres. Entonces yo no le he dado demasiada importancia al hecho de ser mujer, más que mujer como ciudadano, como persona que puede participar en este proceso, en ese proceso que se abría en ese momento, pero no por ser mujer o por ser hombre, como ser humano, vamos, no me consideré más importante ni más difícil por ser mujer. Lo dejamos aquí, ¿te parece? Pues muy bien, encantada. Venga, eskerrik asko, mila esker. Susana, bienvenida. Gracias. Tú también estuviste 6legislaciones, desde 1987 en tu caso hasta 2011. 10. 10, eso es, 2010, exactamente. 2010 aquí en este salón de plenos, luego todas habéis tenido y tenéis mucho recorrido. En tu caso, te quería comentar, todavía estamos hablando de la conciliación y de las condiciones de trabajo, el salario, que sean iguales, todavía a día de mañana seguiremos reivindicando este tipo de cosas. ¿Cómo se vivían estos temas en aquellos años? Bueno, primero agradecer el acto que habéis organizado, porque es una oportunidad de encontrarnos muchas de las que nos hemos dedicado a algo que no está muy normativizado, ¿no? Que es ser cargos públicos y ser mujeres. Por lo tanto, gracias, porque también hemos tenido la oportunidad de ver hoy aquí a algunos de los alcaldes, al menos con los que yo he compartido legislatura. Decías conciliación, pues bueno, eran años, en 23 años de acción política en este ayuntamiento, yo no viví la brecha salarial, aquí cobrábamos lo mismo fuéramos hombres que mujeres en cargos públicos, pero sí había una brecha de género porque el cargo público no estaba de alguna manera reconocido en cuanto a que las mujeres teníamos algunas particularidades, ¿no? Y es que nos podíamos quedar embarazadas y no existía eso del permiso de maternidad al ser concejal, delegada o no delegada, ¿no? Y con lo cual, se dio la circunstancia de... Yo fui madre en 1996 y a los 15 días de dar a luz estaba ahí sentada, votando en el pleno, porque era necesario ese voto, porque la vocación de ser concejala suponía que estabas al servicio de la ciudadanía y que si faltaba un voto, podía ser que un proyecto no saliera adelante. Y, por lo tanto, esa responsabilidad hacia la ciudadanía y hacia el servicio público, te obligaba a que físicamente hicieses aquel esfuerzo y personalmente, porque dejas a la familia, en fin, en una serie de circunstancias y priorizas tu trabajo, priorizas ese servicio a la ciudadanía para que tuviésemos una Donostia mejor y la calidad de vida de nuestra ciudadanía fuese mejor, ¿no? Y si eso dependía de mi voto, pues aquí estuve a los 10 días. También ella ha comentado que estuvo como teniente de alcalde y tú también lo estuviste, ¿verdad? Sí, yo fui teniente de alcalde con Odón Elorza. Estuve también de concejala delegada con Xabier Albistur. Llevaba Sanidad y Juventud en el año 87 y luego diversas delegaciones y además, bueno, pues tuve la ocasión y la oportunidad de que don Elorza delegara, porque el marco legal así lo permitía, delegara en mí la presidencia de los plenos municipales. Y bueno, pues presidí 64 plenos en esta casa y fue todo un honor, toda una responsabilidad, pero creo que bueno, los valores al final de servicio, de poder ayudar, echar una mano, echar un cable, pues me hizo asumir responsabilidades que ni yo me hubiese imaginado alguna vez que podían acontecer, ¿no? Y así que así afronté mi vida municipal en esta casa, pues que se ha llevado muchísimos años, ¿no? 23 de mi vida priorizando la labor de concejal con mis compañeras, con mis compañeros, con muchos líos, pero también sabiendo empatizar, sabiendo negociar y sabiendo sacar adelante entre todos a esta ciudad que acababa en los años 90 con un siglo XX y que teníamos que prepararla para el siglo XXI, ¿no? Para todos los cambios que se han producido, que se están produciendo y que se producirán. Y había que preparar esta ciudad dándole la vuelta como a un calcetín. Y a eso dedicamos tantas horas y tantos años en esta casa. Y eso es lo que merece un fuertísimo aplauso. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hiruroi. Eso y mucho más, pero eso por supuesto, ¿no? Esan dizuet, ilustrazioa jasoko zenutela, os he comentado que vais a recibir una ilustración de Ane Picaza y voy a pedir a Eneko Goia, el alcalde, que creo que es el mejor anfitrión para hacer honor de esta entrega. Ene baduzu, pentxe bat. Hementxe, hementxe, geratu hemen, sí, os pido que os quedéis y recibamos a las demás. Eta Eneko, nik beste gauzatxo bat eskatuko nizuke, posible baldin bada. Le quiero seguir pidiendo otro favor, y es que entregue esta ilustración a una persona también muy importante de esa gestora, María Pilar la Reina hemen dago gurekin, está con nosotros. María Pilar la Reina, que fue gestora municipal y luego estuvo dos legislaciones siguientes hasta 1987. Trabajó con dos alcaldes, como ella misma dice, e incluso llegó a ser alcaldesa por 2 días, ¿no? Por poquitos días, pero llegó a ser la alcaldesa de esta ciudad. Txalo bero bat, mesedez, berarentzat. Eta Eneko eskertuko nizuke, zurea da hitza. Arratsalde on guztioi eta ongi etorri zuen etxera, Donostiako udaletxera. Buenas tardes y bienvenidas a vuestra casa, a la casa de todos y de todas. Martxoaren 8ko bezperan ekitaldi hau antolatu nahi izan dugu modu xume baino sentituan, ondo merezitako aitortza eta omenaldi hau egiteko. Izan ere, gezurra baldin badirudi ere, orain arte udaletxe honek ez duelako mota honetako ekitaldirik egin, emakumeak Donostian gertuko historian jokatu duten papera azpimarratuz. Eta uste dut garaia dela politikan eta erakundeetan emakumezkoek jokatu duten, jokatzen dezuten papera aldarrikatzeko. Desde la primera gestora municipal, pasando por la primera corporación de la democracia y hasta la actual corporación municipal, han sido 61 las mujeres que han tenido el honor de ostentar la responsabilidad de representar a la ciudadanía donostiarra. Algunas de ellas estáis aquí, otras ya no están entre nosotros y quiero dedicar nuestro recuerdo a quienes ya no nos acompañan. Creo que las cosas han cambiado mucho desde 1978, no solo en este ayuntamiento, en las instituciones y en la política. Las cosas han cambiado mucho en la propia sociedad. Afortunadamente, hoy, la presencia de la mujer en el espacio público y en tareas de responsabilidad no tiene nada que ver con la realidad de hace unos años. Y ello ha sido posible gracias al empeño, la lucha, la constancia y la perseverancia de muchas mujeres, Entre otras, quienes estáis hoy aquí y quienes os acompañaron en este viaje. A todas vosotras, a lo que representáis, a vuestra labor y trabajo, os quiero dar las gracias de todo corazón en nombre de todo el ayuntamiento y de la ciudad. Oroigarri txiki bat daukagu gaur hemen zuei eskaintzeko, Ane Pikaza artistak egina. Bertan zera esaten da. Emakumearen alde egindako lanagatik esker onez. Eta horixe azpimarratu nahiko nuke. Udalak hiriaren izenean eskertu egin nahi dizuela egindako lan guztia. También quiero señalar que los avances logrados no significan que nos debamos conformar ni dar por terminado el trabajo, ni mucho menos. Todavía son muchos los ámbitos en los que es necesario seguir insistiendo para poder lograr avances transformadores y que luego estos se consoliden y pasen a ser hechos sin vuelta atrás. Soy de los que creen que este es un trabajo compartido, un trabajo que compartimos mujeres y hombres. Como padre de dos hijas y de dos hijos, creo que nuestra labor es abrir espacios para que todas y cada una de ellas puedan encontrar su camino en igualdad, sin tener más condicionante que deslimite y sin que su género sea un factor que pese en su trayectoria vital. Creo que existe un consenso muy amplio entre las fuerzas políticas en este sentido. Y creo que las políticas que venimos impulsando van en la línea de reforzar ese plano de igualdad entre hombres y mujeres. El pasado domingo, Donostia fue escenario de la Lidatón, un evento que ya se ha consolidado como una de las referencias de reivindicación y fiesta del movimiento feminista de todo Euskadi. Uste dut hori dela eredua eta bidea, feminismo barneratzaile bat, sentsibilitate eta ikuspegi ezberdinak batzen dituena, gazte eta heldu eskutik helduta ideiak aldarrikatuz irripartsu eta pozik. Uste dut irudi horrek indar handia duela eta benetan adierazten dituela emakumeen borrokaren balio positiboak. Amaitzera noa. Emakumea gora dio aurtengo Emakunderen leloak. Utziko didazue hitz joku txiki bat egiten hitz hauei amaiera emateko. Eta horrelaxe amaitu nahiko nuke. Gora martxoaren 8, gora berdintasuna eta gora emakumeak. Eskerrik asko. Mila esker, Eneko, mila esker alkate jauna zure hitz egoki hauengatik eta baita ere gora horregatik. Horrela hasi behar dugu ja gaur bezpera honetan, ezta? Y vamos a continuar conociendo a nuestras invitadas, eta eskatuko dizuet gurekin batera etortzeko mesedez, Arritxu Marañón Basarte, Koro Garmendia eta Maider Alustiza Lasa. Faborez. Bai, segi gora. Zuei esan behar dizuet, a vosotras os tengo que decir que lo que os va a tocar es esta regadera que simboliza el agua, que es la vida, bizitza. Eta horregatik zuei egokituko zaizue landare hauei ureztatzea, ez? Ikustea landare hauek ere ureztatu daitezkeela. Jarriko dut bere lekuan, oso txukun jarrita zegoen eta hementxe. O sea que ya os digo que vais a ir con una regadera a casa para que sigáis regando y haciendo que fluya la vida, que es la segunda palabra que corresponde a esta ilustración, que es así bizi. Arritxu, son 4 legislaciones, ¿no? Las que tú estuviste entonces. Sí, efectivamente. Ay, barkatu, erkin honi. Claro, tan a gusto, que os he dicho como en casa, pero con muchos invitados e invitadas. Hori, Arritxu, eskerrik asko. Sí, bueno, 4, bueno, hola, lo de la regadera, mira, en casa me suelen decir, pues estás mira, como una regadera. Pues como una regadera, además tiene, no sé si has visto que tiene una punta muy fina para llegar hasta los chocos más recónditos. Sí. Y luego la palabra vida que has empleado, que luego, si puedo, ya diré algo Por al supuesto. respecto. Me ha encantado la palabra que nos ha tocado a nosotras tres. Y efectivamente, bueno, has dicho 4 legislaturas, un poco así, porque fui un poco guadiana en ese aspecto, porque salí elegida en el año 1995. Apenas estuve un mes, mes y pico, porque fui a la Diputación Foral de Guipúzcoa, allí estuve 4 años y luego regresé al ayuntamiento y ahí ya sí estuve ya seguidos. Por eso te digo que 4 puede sonar ahí como que se estaba años y años y bueno, un Bueno, poquito, pero un poquito mucho de tu trampa. tiempo, como nos Pero ha indicado bastante, antes también Susana, pero ¿verdad? bastante tiempo, sí. Cuando llegasteis vosotras, bueno, que tú lo has dicho, ¿no? Llegasteis En 1995, pero con estos intervalos del Guadiana, ¿no? <laughs> Te tocó también que en 2007 se aprobara la Ley de Igualdad. Berdintasun legea, ¿se notó? ¿Fue de repente decisivo o fue todavía, como han dicho antes, poquito a poquito? La Ley de Igualdad del año 2007, te diré, que es fundamental, es esencial en la historia de nuestro país. Es fundamental porque es la primera vez que por fin aparece sobre el papel una cosa tan importante como es la igualdad real entre hombres y mujeres. Hasta entonces se hablaba, se decía, se hacían cosas, pero de una manera deslavazada, muchas veces con mucha voluntad, pero no en un marco legal. La Constitución lo recoge en el artículo 14, y no me sabía que me ibas a preguntar esto, ¿eh? No, la verdad es que no. Recoge precisamente este tema en su artículo 14 y luego en el 9, pero nada más. Y no es hasta el año 2007 cuando se pone sobre el papel y se empiezan a aplicar políticas de verdad. Y solo poner un ejemplo, pero cosas tan naturales que nos parecen hoy que tienen que ser así y todavía no se han conseguido, como la brecha salarial, que en las administraciones públicas es verdad que no se da tanto, pero en el ámbito de lo privado en todas partes, y quien diga que no, o miente o no ha vivido, ¿no? Porque es así, pero aparece establecido ya en esa ley por primera vez, teóricamente, el tema de la violencia de género, de la violencia machista, aparece por primera vez en esa ley. Las menciones a, por ejemplo, cosas de las que se hablan menos, pero que yo creo que son fundamentales, como las pensiones de las personas, de las mujeres viudas, que normalmente son las más bajas, las peores, por una razón fundamental, sobre todo en unos determinados años. Y era que se quedaban en casa, los maridos, los hombres eran quienes trabajaban y en muchos casos ellas no tenían ni siquiera posibilidad y ocasión, como hemos ido teniendo poco a poco con el tiempo, y queda mucho recorrido, ¿no?, de tener su propia independencia y autonomía económica. Y se han encontrado hoy en día hasta el año 2007, y todavía queda mucho recorrido en esa situación. Y te podría seguir poniendo un montón de ejemplos que están en la mente y en el día a día de todos, que hasta que no se aprueba esa ley del 2007, todavía, y voy a ser crítica, se aprobó con un gobierno socialista y hoy un gobierno socialista también, pero todavía no se ha desarrollado del todo esa ley, ¿no? Pero ha supuesto un antes y un después esencial, que probablemente es el que hace que muchas estemos hoy, a pesar del recorrido que queda, en muchas mejores condiciones y un pelín más cerca de esa igualdad real que tendrá que llegar algún día. Todavía la veo lejana, ¿eh? ¿La ves lejana? Todavía sí. Sí. Todavía sí. La verdad, sí. Soy optimista, pero la veo bastante lejana. Seguiremos trabajando, quieres decir. Por supuesto. Por supuesto. Seguiremos trabajando en ello también. No te quepa duda. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, Koro zuzea, bai. Koro, eskerrik asko etortzeagatik. Azken orduko aldaketa bat zela eta eskatu dizugola etortzea. Bai. Udaletxean zuen ibilbidea 80aren hamarkadean hasi zen, ez? 85etik 89ra egon zinen zu, Bai. legealdi bakarrean. Zuk uste duzu ja sentitzen zala bazetorrela lehengo olatuak lagundu zizuela zuei, zuen lanean? Bai, inongo zalantzarik gabe. Nik beti pentsatu dut, katearen maila gerala, ez? Eta batez ere holako lan handitan, lehen Arritxuk esaten zuen, segitu beharko dugu lanean, bai noski, sakonera handiko aldaketak dira feminismotik proposatzen direnak, ikaragarriak. Orduan horiek ez dira egiten belaunaldi batean eta salto baten. Beraz, kate baten mailak, eta nik hori beti izan du garbi, eta adinan aurrean nijoan neurrian, gero eta argiago. Yo siempre he pensado que somos parte de una cadena, sobre todo para cuando hay que abordar retos y trabajos tan profundos como el de la igualdad y el del feminismo, que no es broma, son cambios profundísimos en las sociedades, de los más profundos que se han dado, ¿no? Entonces, yo sí creo que formamos parte de una cadena y yo, desde luego, siento que debo a las anteriores y a las posteriores y que algunas de las que hice fue porque pude regar las semillas que se habían puesto. Hortan ez daukat batez zalantzarik, batetik hasierakoak, nolabait, irudikatu zuten posible zela, Donostian zinegotzi izatea. hori emakumezkoa posible genuela. Eta gero beste alde batetik nik aukera izan nuen emakumearen zinegotzi izateko, eta Donostia nik uste dut aitzindari izan zela, zeren 1887an, gogoratzen du Rosa Abello zinegotzia zela, izan gendun emakumearen lehen zinegotzia, nik uste dut elkarte autonomoan. Yo creo que en Donosti fuimos bastante pioneros en aquella legislatura de Xabier Albistur haciendo políticas públicas de lo que entonces se llamaba Concejalía de la Mujer, que ahora suena fatal y son de igualdad, pero en aquel momento fue muy importante y nos permitió avanzar luego en la legislatura que me tocó a mí. Lorpen handiak uste duzu eduki zenituztela? Edo txikiak bezain handiak? Nik uste lorpenak gai hontan direla nolabait esateko txikiak, baina ezin duzu inoiz atzera egin. Zen deskuidatzen baldin bagea, olatuak aurrera joaten da. Nik gogoratzen du 95ean egin genuela Donostian lehenengo udalaren lehenengo berdintasun plana, eta hori importantea zen arrazoi askorengatik, ez? Batetik, paperen gainean jartzen gendulako udal osorako plangintza bat, eta hortan ere nik uste dut, aurreratu xamarrak izan ginela, eta bestetik ere ja, bai korporazioa, bai zinegotziak, bai funtzionarioak, ikusten zuten berdintasunaren kontu hau ez zela bakarrik gure problema bat, baizik eta aipatzen gendun, horizontalidade hori, danok, itzuli behar, feminismo eta berdintasunaren, proposamenak bere ekimenetara, bazijoala, ez? Yo creo que eso fue importante, el primer plan de igualdad. Además de lo que conseguimos, yo creo que tenemos que agradecer, en Donosti, cuando yo llegué ya había un grupo de funcionarias, y como eran muy pocas las voy a nombrar, de Maribel Moneo, de Arantxa Arrizabalaga, de Cristina Alberdi y Josune Núñez, que llevaban trabajando desde el 78 en políticas públicas para la igualdad en el Ayuntamiento de Donosti. Yo creo que eso nos permitió en el 95 que la corporación aprobara por unanimidad y todo el mundo de acuerdo el primer plan de igualdad, que empezaba todo el mundo a entender que esto de la igualdad no era una cosa de la concejala de turno y dos funcionarias que andaban por allí, sino que era algo que al final tenía que permear toda la acción municipal. Yo creo que esos fueron pasos importantes. Muchos, muchos pasos se han ido dando. Lo importante es, yo creo, no perder la perspectiva de ir avanzando y si hay pequeños retrocesos, coger aliento y seguir pa'lante. Oso ondo, eskerrik asko. Ongi etorri Maider, eta zuk txanpa hartu zenion, ez? 99an amaitu zuen zuk, 99an jarraitu zenuen zuk. Hemos hablado del plan de la igualdad, que se aprobó en esos años también. Eta zure kasuan, nola bizitzen zenuen? Esaten dugu, bai, emakumeak hasi ziran, emakumeak izan ziren hazia, zuei tokatu zitzaizuen horiek ureztatzea. Hain erraza izan zan, oso zaila izan zan, nola sentitu zenuen zuk? Emakume izateak bazituen zailtasun bereziak, eragozpenak? Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta egia da ilusio handia egiten didala, emakume guzti hauen artean egotea hemen. Pixka bat, Olatzak, galderak, aipatu zizkigunean, iruditzen zitzaidan erantzunak beti desadostasunera jo zezaketela eta ez dela eguna bihar martxoak 8 da, gaur martxoak 7, egoera berdina martxoak 9an, eta ez dela eguna desadostasunerako eta emakume garen heinean, batzen gaituen, zoritxarrez, injustizia asko horiek, berdin du ze koloretakoak geran, nun noiz, militatu dugun, seguraski guztiek berdinak ez, baina oso antzekoak, pairatu ditugula, ez? Eta iruditzen zitzaidan, hortaz hitz egin beharko genuela, nahiz eta irribartxu, atera behar dugun kalera, lilatoia nahi duzun guztia, oraindikan ere, egunero ere, pairatzen ditugun gauzak, guztiek, pairatzen ditugu. Orduan, zinegotzi izateakoan, nik bi legealdi nituen, bat zinegotzi bezala, beste idazkari bezala. Eta, garai hartan oso gaztea nintzen, 25 urtekin ama izan nintzen, eta egia esan, ez zan erresa. Nik goizero nire senarrak lan egiten zuen, bidaiatzen zuen lanagatik, eta bakarrik negon ume txiki batekin, 2 urteko ume batekin, eta gogoratzen naiz nola, goiza, ama zaretenok, jakingo duzue, etxetik ateratzeako, egin duzun guztia egin ta gero, Autobusa hartu behar nuen honea etortzeko eta garaian ezin ziren sartu, begira ze tontakeri, baina ze garrantzitsua zan amak izan ginenentzat, ezin ziren aulkiak sartu, tolestu gabe autobusean. Eta orduan, ume txikia besotan, aulkia tolestu, bere poltsa haurtzaindegirako, nere poltsa, bueno, ba txantxillo modura sartzen nintzen lortzen nun, ordaindu behar zan gainera, ez zegoen mugirik, bueno, zan periplo bat zan iristea honaino, ez? Haurtzaindegian utzi umeak, korrika iritsi iristen nintzeneako, nik jan eraman egun erdia gauzak egiten, eta beti berandu, eta, bueno, besteen aurpegitan ikusten nun gaur ere berandu, Maider, bai. Horrela iristen nintzen honea, eta gogoratzen naiz, jo, Odon hortik ikusi dut, Odoni tabarra handia eman nion. Es lo que tocaba, Odon. Gogoratzen naiz, jo, sartzen nintzen, eta oye, ¿cuándo vamos a cambiar esta normativa? Ernesto hori ere, bai, por favor, que podemos meter las sillas en el autobús. Sartu genuen modu guztitan, eta bueno, lortu genuen, uste 4 urte, edo ez dakit zenbat tardatu genuen, baina conseguimos meter las sillas sin doblar en el autobús y sufrir un poco menos. Bueno, hori zan pixka bat nere hasiera, ez, egunarena, baina, bueno, ez, dena ez zan hain barregarri, ze, sartzen nintzenean, ba, bueno, gu jolean garaian zeuden, albo batean eta bestea ezker eskuin bazeuden, aulki batzuk, silloi butaka batzuk zeuden hor, eta bueno, hor, ba, zoritxarrez, zinegotzi batzuk eskoltak eraman behar zituzten, eta, hor eseritzen zian, ba, 20 bat zeuden edo, eta ezkerraldekoak egunero, egunero, egunero ni sartzen nintzen, eta qué guapa estás hoy, esta noche vamos a ir a tu casa, ya verás qué bien te lo vas a pasar, ez da, egunero, egunero, niretzat tortura bat izan zen, egunero lanen hasi aurretik gizonezko batzuk, mehatxu horiek egitea, nere fisikoarekin sartzea, horrelako gauzak. Eta orduan berriz ere, nere bulegoa baino lehen Odonena zegoen, eta sartzen nintzen, bueno, Carmenek ere bukatu zuenekin kokoteaino, eta esaten nion, hau ez dut onartuko nik lanera etortzeko, ez dut zergatikan horrelako, eraso matxistarik jasan behar. Lanera joan nahi dut. Eta errespetu osoz egon daitezela hor, ez diet ezer esango, baina eta bueno, hola, ba, esaten dizu, 4 urte, 8 urte pasan nituen gutxi gora behera hola, eta oso gogorra izan zan. Gogorrena izan zan inork ez ziola garrantziarik ematen. Barneratuta genuen hori pasa behar genuela. Hori, bueno, ba, beste gauzen gainetik oso momentu gogorrak bizi izan genituen, denak dakigu hemen, oso, denek modu batean ala bestean, eta nolabait emakume izaera hori eta injustizia horiek beste maila batean zeuden. Eta niretzat gogorrena hori izan. Nire taldera, udalbatzara, eta iristen nintzenean hau dena salatuz, ba, venga, hori ez dago lehenengo, ez da garrantzitsua, ez? Orduan hori izan gogorra. Nik pairatu dut udalbatza batean, hemen, bueno, hemen egoten zian, ¿te acuerdas cuánta prensa había aquí? Esto era un circo, era horrible. Pues, telebista pila bat, bueno, pila bat, bete-betea zeon zirko bat zan, eta, udalbatza batean tokatu zitzaidan zinegotzi batek neri puta deitzea, hola, por la jeta. Y no pasó nada. Eta hor ikusi a Susana García, que le dio una matraca también, eta lortu genuen plenoak ez, zalako garrantzitsua plenoarentzat, baina bai emakume batzordea biltzea, eta hori salatzea, eta hori esan behar dut emakume batek esan zidala, baina seguraski emakume horri askotan esan zioten ere bai. Ez dut justifikatzen, baina seguraski askotan pairatu zuen berak ere bai hori. Eta dohainik da, emakume bati, kargo publiko bat, 20.000 pertsonak bozkatu duten ekipo bateko zinegotzi bati, puta deitzea, con luces y taquígrafos, y no pasa nada. Ez dakit gaur egun, espero dut ezetz, baina adibide bada, baina guk hori bizi izan genuen. Edo kazetari batek, estatu mailako tiradako, periodiko batean idaztea, gure kasuan las concejalas de HB huelen a cianuro vaginal. Es que, y no pasa nada. Ez dago kereilarik, ez dago salaketarik, ez dago, y no pasaba nada. Eta gure izen abizenekin estatu mailan hori irakurri ahal izan zan. Orduan, bueno, hau dena esan nahi dut, ze nik, irribarre handi batekin gogoratzen dut, ba, emakume hauek egin duten lana, daukaten meritoa, gaur ez dago hemen, eta aipatu nahi dut Nekane Basauri, benetan, niretzat, eredu bat da, pertsona bezala, Militante bezala, zinegotzi bezala, eredu bat da, eta nik 4 urte horietan ama galdu nuen, 53 urtekin hil zan minbizi baten ostean, eta baina beste ama bat irabazi nuen, beraz zinegotzi izan zen ere bai, eta bueno, pues bide lagun bat eta eredu bat. Orduan, bueno, bukatzeko ze esan dizut lehen honi jarraitu dezaket luze, bukatzeko esan hori, ba, bueno, bildu ditzagun pixka bat bakoitzak hor barruan ditugun gauza horiek, ez ditzagun normaltzat eman, naturaltzat eman, plazaratu ditzagun, mahai gainean jarri, gehiago gertatu ez daitezen, eta bila dezagun behintzat horrek elkartzen bagaitu, ba, elkartzen gaitun puntu hori, ba, emakumeek, ba, holako gauzarik pairatu ez dezaten. Mila esker. Oso ondo, eskerrik asko, Maider. Eskerrik asko. Muchas gracias a las tres. Por supuesto, espérate que te voy a acercar el micrófono, no lo vamos a hacer mal. Lasai, Arritxu. Es que como has preguntado sobre la ley de igualdad, claro. No he podido contar nada del ayuntamiento. Le voy a dar un minuto y justo. Es que va a ser un Aurrea. Va a ser un minuto, palabra de honor. Pero va relacionado con la palabra que te he dicho al principio. Digo, si tengo ocasión, hablaré, que me ha encantado la palabra que nos ha, sí, de la que vida. nos ha tocado a nosotras tres, que es la palabra vida, ¿no? Y escuchándole además a Maider en su última intervención todavía con más motivos. Solo de manera muy breve, pero yo me he quedado muy impactada al venir aquí para bien de encontrarme con 4 alcaldes. 4. El actual, Eneko, que le conocí en la universidad, será Eneko siempre, y Xabier, Juan Carlos y como no, para mí, lo siento, pero Odón, ¿no? Es así, no hay remedio. Y simplemente decir una cosa relacionada con la palabra que nos ha tocado, que en parte es la que me tocó a mí llevar durante mucho tiempo en este ayuntamiento, ¿no? Que fueron precisamente los temas de convivencia. En una época muy dura, muy difícil, insoportable, diría yo, y algo ha dicho Maider también. Y mira, estamos juntas, pero voy a decir algo yo creo que es importante. Hace poquito le leí a Odón en una entrevista quejándose de que no había tratado, no había estado a la altura con el tema del terrorismo y de la violencia. Y me dio mucha rabia y me enfadé con él, yo sola, pero me sentó muy mal, porque jo, yo creo que es justo decirlo, y aquí están los 4 hoy, las cosas que se hicieron fueron fundamentales. En este ayuntamiento, lo digo porque tengo a Maider al lado, se creó la Comisión de Derechos Humanos cuando no existía en ningún sitio. Hoy tenemos en un montón de ayuntamientos mesas de convivencia en el Parlamento Vasco, en el Gobierno Vasco, en el Gobierno de España, en todas partes. Pero en aquel entonces no existía en ningún sitio. Y aquí estuvieron todos los grupos sentados en aquella mesa, todos, sin excepción. Cuando semana tras semana, aquí había muertos, había de todo, asesinados, todo. Y nadie se levantó nunca de la mesa. Y creo que eso es fundamental. Y se creó en esa Comisión de Derechos Humanos, se dio la medalla de oro a las víctimas, pero se creó un grupo de víctimas de diferente signo, pero la gran mayoría eran mujeres, lo digo hoy, precisamente en la víspera de... Eran mujeres porque la gran mayoría eran viudas. Y yo creo que el trabajo que se hizo en aquel entonces por ellas y con ellas fue fundamental. Y en parte también nos ha traído hoy aquí. Y quiero terminar, pero hoy me he acordado, y no ha sido porque me he encontrado con ella, pero cuando venía hacia aquí de Maider, no me había vuelto a acordar de ti en mucho tiempo. De verdad. Pero antes de llegar, y lo quiero decir, Maider pertenecía a aquella comisión, y me acuerdo de un viaje, ella nos acordará, a París, a Saint-Denis. Y me acuerdo de un viaje a París en un momento muy, muy, muy complicado y muy difícil, y no me olvidaré nunca de un viaje en metro, donde Maider nos llevó a Churi Aramburu y a mí a conocer el mercado de las pulgas, con toda la que estaba cayendo. Yo ya pensaba en aquel metro, digo, ¿qué hacemos aquí? Porque fíjate, haceros a la idea de lo que estamos hablando. Y en aquel metro estuvimos hablando, ya nos acordará, yo no me olvidaré nunca de la conversación, que no la voy a hacer aquí pública, pero que a mí me impactó de una manera muy grande y que me hizo creer todavía más. en lo que estaba trabajando y en la labor que Odón Elorza me encomendó a mí y yo creo que a toda la corporación, en definitiva, ¿no? Y que mal que bien entre todos, está aquí también Marijose, Susana, yo con los que coincidí, los que estáis ahí, pues hicimos de esta ciudad un pedacito mejor, lo pienso de verdad, y me alegro en el alma de estar aquí. Y me callo, pero lo quería decir. Eskerrik asko zure hitzengatik. Txalo bero bat, mesedez. Os voy a dar. Eso es. Barkatu, Begoña, ingo jazue mesede bat. Y ahora os voy a pedir que seáis vosotras las que le deis, ya cojo yo el micrófono, eskerrik asko, Arritxu, las ilustraciones a vuestras compañeras. Eskerrik asko. Eskerrik asko Argitan dantza eder honengatik. Eta aurrera jarraituko dugu, eta orain ikusiko duzuen bezala aulkiak beteko ditugu. Ahora vamos ya a completar este grupo de mujeres con nuestras siguientes invitadas. Duñike Agirrezabalaga Huarte, Miren Azkarate Villar, Amaia Almiral López de Luzuriaga eta Aitzole Araneta Zinkuñegi. Eskerrik asko. Zuek ikusten baduzue, hemen erdi-erdian daude landareak. Ba, landare hauek izango dira zuek eramango dituzuenak. Les digo que ellas se van a llevar las plantas, creo que alguna también más habrá, por si acaso alguna más quiere, porque de alguna forma de las semillas hemos llegado a la vida, eta bizitik iraunera, a la permanencia, a sujetar, a sostener, a seguir, a continuar. Eta zuei ja tokatu zaizue landare horiek hartzea eta jarraitu behar duzue, egunero, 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 horiek ere lantzen eta mantentzen. Duinikekin hasiko gara. Mikrofona lehendabiziko, bestela, ederra daukagu. Hor dago beste bat bestela ere, eh? Bai. Hemen jarriko naiz horrela danori begiratu ahal izateko. Zu egon zinen legealdietan, 2003 eta 2023 artean lau legealdietan, eta 2000 urte buelta guzti horietan, orain ere bazabiltzate zinegotzi lanetan, orduan ere bazinazten, baina zer dira gaur, aldatu dira hainbeste beharrak eta ilusioak mundua aldatzea esate genuen lehen eta orain mundua zaintzea da, esaten duguna, eskatzen dena. Ba, eskerrik asko, ba, ekitaldi hau antolatu dezuenai, alkatiak ere bai, eta baita ere lagun guztiei. Las ilusiones y necesidades, si tenemos que cambiar el mundo o hay que cuidarlo. No es lo mismo hablar del mundo de la ciudad, de lo global o de lo micro, pero en realidad los derechos son como una masa de agua, como los océanos y los mares, que en algunos lugares está congelada y líquida en otros. Pero la masa marítima es una, está conectada, y si se deshiela el norte, sube el nivel del mar en el sur y afecta a las costas. El agua es dulce o puede ser salado, y el agua tan necesaria también puede darnos vida, pero también ahogarnos. Me gusta comparar el agua con los derechos de las mujeres, y en este caso sin hablar de obligaciones, porque parece que las obligaciones nunca han necesitado de leyes para imponérnoslas, mientras que sin leyes las mujeres hemos tenido de ninguno a pocos derechos. Es verdad que en algunos lugares del mundo estamos consiguiendo leyes que equiparan los derechos de las mujeres a los de los hombres y aun y todo sigue quedando mucho por hacer. Pero es obvio que estamos mejor que hace años y mejor que en otros muchos lugares del mundo en donde la niña y la mujer, por el mero hecho de no ser hombre, es tratada como moneda de cambio, sometidas a los tratos más inhumanos que podamos describir e imaginar. Es verdad que una empieza a dedicarse a la política con la ilusión de cambiar el mundo y cuando se es joven se piensa que cambiar va a ser fácil y que además combatiremos fácilmente también las resistencias. Y ahora que ya soy más mayor, sigo pensando que el mundo sigue necesitando ser cambiado, pero soy muy consciente que no se puede avanzar sin luchar contra las resistencias y muy consciente del desgaste que esto supone y por eso estas resistencias han terminado siendo la motivación de mi labor política, porque yo también me resisto y rebelo cuando veo que algunas iniciativas van en contra del progreso y de la igualdad, y estoy segura que con nuestra tenacidad y habilidad seguiremos logrando avances, aunque los ritmos no sean siempre los deseados. Por eso, aunque haya que seguir cambiando el mundo y transformándolo en un mundo mejor para las personas en general y para las mujeres en especial, el mundo también hay que cuidarlo, porque eso supone ineludiblemente que también nos estaremos cuidando las personas, personas que cada vez exigen más cuidados, pero cuidados que todavía los damos mayoritariamente las mujeres. Y este es un reto a cambiar en el mundo y en las ciudades, que no solo las mujeres seamos las que nos encarguemos del cuidado de las personas y, por lo tanto, del cuidado del mundo. Cuidarse, tener cuidado, que nos cuiden, un mundo cuidado, requiere de querer cuidar, de tener conciencia de lo que significa cuidar y, en definitiva, de que las personas nos necesitamos, independientemente de quién nos cuide, y el futuro está en una sociedad en la que las personas sepan cuidarse a sí mismas y a su entorno, pero en el que la mitad de la ciudadanía no puede ser la encargada de cuidar a la otra mitad. El cuidado debe ser recíproco y este es uno de los grandes retos. Las mujeres no serán iguales fuera del hogar, mientras los hombres no sean iguales dentro de él. Y para terminar, solo puedo repetir una frase de Simone de Beauvoir, que decía que el feminismo es una forma de vivir individualmente y de luchar colectivamente. Y como queda lucha por delante, también queda feminismo por delante. Así que gora Donosti feminista. Eskerrik asko. Miren. Miren, ongi etorri, arratsaldeon. Zu bi legealditan egon zinen, hemengo udal baltza honetan, 2011 eta 2019 artean. Zaintza norbanakoa, zaintza herriarekiko, zaintza hiriarekiko, nola ikusten duzu zuk? Barkatu, zaintza? Zaintza herriarekiko, hiriarekiko, norbanatik hasten da? Bueno, zaintza, hasieran egin duzun galderatik abiatuta, mundua aldatzea, mundua zaintzea, nik esango nuke gaur egun eta hiriari bakarrik, barkatu, begiratuko diot, gaur egun mundua zaintzea esaten dugunean edo hiria zaintzea esaten dugunean, hiriak dituen erronkak, klima aldaketari begira, gas isuriak, bestelakoak, etorkinak. Eskerrik asko, oraintxe nintzen pentsatzen zaintza ere hori badela. Eskerrik asko. Hori guztia esaten denean, nik uste dut zaintzea, baina aldatzea dela. Orain dela urte batzuk behar bada 2000garren urtearen hasieran edo lehenago mundua aldatzea edo hiria aldatzea ikuspegi horretatik ikusten genuen, aldatu egin behar da. Baina gaur egun zaintzea esaten dugunean, zaintze horrek eskatzen du nahita nahi ez gaur ditugun ohitura asko aldatzea. Txipak aldatzea, kontzientzia sortzea. Eta kontzientzia sortzea ingurumenari begira, kontzientzia sortzea adinekoei begira, kontzientzia sortzea emakumeei begira, hor ditugun arrakala digitalak, soldatarenak, kontraturik gabe lan baldintza kaskarretan lan egitearenak, horri guztiari begira, hor zaintzeak eskatzen du nere ustez gaur egun 11 ohitura aldatzea eta horren alde burruka egitea, kontzientziatzea, saiatzea geure ohiturak aldatzen eta ingurukoenak ere ahal dugun neurrian aldarazten. Oso ongi. Eta gero, politika kontuetaz lotuta, zehatz mehatz ja, emakume asko zaudete, lan handiak egin dituzute guztiak politikan, eta etorriko dira, argi dago guztiak garela beharrezkoak, guztiok zaretela beharrezkoak, baina nola animatuko zenituzke emakumeak politikagintzan hor gora, ardura postuetan, ez, eustea, hor jartzea, Nik uste ez politikagintzan bakarrik emakumeak, eta nik uste hemen hasiera hasieran zinegotzi izan zirenak ere, esan dutena entzunda garbi dago, ez zutela momentu bakar baten ere pentsatu emakume izatea muga zenik hemen egoteko zinegotzi izateko edo beren lana egiteko. Eta uste dut hori dela, alkateari ere entzun diogu, bi alaba ditu, bi seme ditu, eta ez zaio burutik ere pasatzen, modu diferentean hezitzea, edo batzuei esatea zuk hau egin dezakezu, beste hau ezin duzu egin, hemen muga batzuk dituzu, eta nik uste dut horretan egin behar dugula ahalegina. Emakumeak animatu, bizitzan, gizartean parte hartu dezaten, politikan nahi baldin badute politikan, inolako mugarik gabe nahi duten lekura iritsi arte, eta berdin beste edozein arlotan. Baina horretan, emakumeek ondoan gizonezkoen konplizetasuna bakarrik ez, konbentzimentu osoa eta laguntza ez, elkarrekin jardutea behar dute. Eta horretan gizon eta emakume batera jardutea, ondoren datozen neska eta emakumeek sentitu dezaten emakume izateak ez diela inolako mugarik jartzen, edozein arlotan nahi duten lekura iristeko. Oso ondo. Eskerrik asko, mila esker zure hitzengatik. Kaixo Amaia, arratsaldeon. Zu legealdi bakarrean egon zinen, baina legealdi bakarra esaten denean 4 urte intentso direla ere, ikusi behar ditugu, irudikatu behar dugu, ezta? Ze iruditzen zaizu leku beretik hartzen badugu behintzat galdera, ezta? Emakumeak zu politikan egon zara, orain jarraitzen duzu gertutik, ze azkenean politika badakigu denok, dela dana politika, esan nahi dut. Eguneroko lana, berdin da zer lotan gauden, politika egiten ari garela. Baina datozen emakume horiei, nahi dutenak hor daudela, politika prestigio gutxi egi oteo dauka, erakargarria ez ote den, Konpromiso handiegia da, nola animatuko zenituzke zuk? Ba, esango nieke, bueno, lehenengo Bai, berehala jakina. erantzungo dut, baina lehenengo nik eskerrak eman nahi ditut, bai? Eskerrak eman nahi dizkiot alkateari noski eta hau den antolatu duzuenoi, noski, baina bereziki nere aurretik egon diren emakume guzti hauei eta hortikan batzuk ere desberdindu ditut eta ez bakarrik udalbatza honetan nere aurrean egon diren guztiei eta lotuta dago zure galderarekin, eskerrak eman nahi dizkiet, borroka feministan aritu diren guzti guztiei. Ni jaio nintzenean emakumeok bakarrik izan gintezken, aitaren alaba edo senarraren emaztea. Ni jaio nintzenean hemen bakarrik gizonak egongo ziren. Eta orduan, lehenengo eta bihotz bihotzez guzti guztiei hemen daudenei, hor daudenei, eta ez dauden guztiei benetan, eskerrak eman nahi dizkiei. Eta gero, galderari erantzunez, emakumeak behar ditugu leku guztietan. Behar ditugu emakume feministak, gizon feministak ere bai, edo bere burua definitzen duen edonor berdin zait feminista baldin bada ongi etorria izan dadin. Baino emakumeak bereziki egon behar dugu leku guztietan, zeren gure espazioak dira. Eta animatzeko nik esango nieke, bakarrik behar dituztela hiru gauza. Eta, hau egia esan hor ari nintzenean bururatu zait, ez dut prestatu ekarri, baina hola etorri da, zeren nik batzutan marrazkitxoak egiten ditut. Eta emakumeek honea etortzeko behar dute koaderno gorri bat, zer neurri gorriak behar dira, bai, neurri sozialak behar dira, oraindikan behar ditugu gauzak aldatzeko eta etorkizun gorria behar dugu. Baino, koaderno horretan idazteko behar dute boligrafo more bat, betaurreko moreekin, bai? Etor daitezela zeren beharko dute beti boligrafo more bat. Eta azkenik oso importantea, danak etorri zeate prakekin, eh? <laughs> Ni nago, Bai, egia. ba, ni ez, ni etorri naiz gonakin, baino egin diot kasu Coco Chaneli. Emakumeok beti behar dugu poltsiko bat, eta poltsikoan gure Espainietakoa eraman. <laughs> Zeren hau ezinbesteko arma da, behar beharrezkoa. Mota guztietako, en fin, mespretxuei aurre egiteko, eta betaurreko more hauek boligrafoarekin idazteko. Etortzeko, emakumeak egon behar dugu leku guztietan. Ez daukagu, inongo, zirrikiturik utzi behar. Baino behar ditugu emakumeak leku guztietan, baino baita ere behar ditugu gizon feministak eta behar ditugu bere burua definitzen duen berdin du nolakoak, baino izan daitezen ere bai feministak. Hori da beharrezkoa animatzeko, gauza, gaizki pasako dute? Bai, edozein bizitzaren lekutan pasatzen den bezala. Baina ondo ere pasatzen da, eta nik gaur, gehienak musukatu eta besarkatu ditut. Oso ondo. Ba, ondo, hementxe utziko dugu, ondo iruditzen zaizu, Bai. Amaia? Esan da, ba, txalo bero bat, faborez. Aitzole legealdi bakarra, legislazio bakarrean egon zara, zaude oraindik ere. Eta zuri betaurreko more horiek harrapatuta jarraituko nahiko nuke hizketan, ez, horri buruz. Feminismoak eta berdintasunak agenda politikoa hauspotzen ari dira, etengabe, azken urteotan, eta gizarteak badirudi neurri batean, danak agian ez, baina askok betaurreko more horiek jantzi dituela. Eta jantzi dituela gainera egunerokotasunean eta normaltasunez, eta elkarkidetzan, eta bizikidetzan, eta tolerantzian, eta aniztasunean bizi nahi duela, ez da, hori da eskatzen diotena. Eta hori egin daiteke politikatik? Horri aurre egiteko zer egin behar da hemen, udalbaltza honetan? Nik ere bai, lehenik eta behin eskerrik asko danoi, gonbidapenagatik, eta, aurretik hitz egin duzuten emakume guztiei, benetan neri tripan bakoitzak esan dituzuen gauzek, zirrara sortzen diate, ez? Ni legealdi honetan nago, baina kontatu dituzuen gauza askorekin, ispilua bezala egiten dit eta identifikatua sentitu naiz Begoñak esan dituen gauzekin, Maiderrek esan du, ez? Udalbatza batean, bueno, ba, isekatua izan zela, bueno, gu ere sartu berritan, ni ere isekatua izan nintzen lehenengo udalbatza batean, baina begiratu hor aurrerapena egon zan, hemen dagon talde politiko bateko emakumezko beste zinegotzi batek esan zuen, a ber, stop, hau ezin da onartu, ez? Eta nik uste dut gainera, bueno, ba, udalbatza osoa eta baita ere iseka hori egin zuen gizon hori konturatu zela hortikan ez zela egokia joatea, eta, bueno, eta damutu zela, eta nik uste dut hori berriro ez dela errepikatu, ez? Orduan, bueno, aurrera pausoak horrelako gauza esanguratsuetan, ez, eta egunerokotasun horretan aipatzen zenun bezala, aurrera pausoak eman dira. Oraindik aurrera pauso askoz gehiago daude emateko. Asko gustatu zait eman duzun, Amaiak eman duen, bueno, ba, kontseilu hori, ez? Kuaderno gorria eta boligrafo betaurreko moreak, eta noski baietz, ba, Espainiak polit-polit erasoen kontra margotuta. Ze eratan egin daiteke hori politikatik? Bueno, ba, era oso zuzen batean, ez? Hemen udalbatzara iniziatibak ekarriz, bueno, adibidez aurreko udalbatzan azkenekoan, ba, ekarri nuen eta gainera onartu zen emakumeak, bueno, ba, beraien, ozio egoeran, lasai egoteko, ba, udaletxeak eta gaueko, negozioek, bueno, ba, protokolo bat, sinatuko dutela, edo adibidez, baita ere, un programa para el canguraje de familias monomarentales. Beste gauza asko falta dira oraindik, adibidez, ba, zaintza aipatzen zen, ez? Ba, zaintzak hiri honetan izugarrizko garrantzia izango du hurrengo urteetan, eta nik uste dut esfortzu berezia eskatuko duela, bueno, ba, zaintzaren sektorea, horren feminizatua dagoen sektore hori, eta emakumeak historikoki, gure gain eta zuen gain hartu dezuten, lan guzti hori sozialki eta ekonomikoki prestigiatzeko, ez? Nik uste dut hor esfortzu handia egin beharko dela eta proposamen konkretuak udalbatzara ekarri. Eta beste era bat, bueno, ba, da, ba, agian politikaren esparruan ere, oraindik, ba, gutxi azaleratzen diren errealitate batzuei aurpegia eta gorputza jarriz. Jende asko jakingo ez dute, baina, ni transexualitate egoeran nagoen emakume bat naiz. Uste dut, edo dakidanez behintzat, udaletxe honetan dagoen, lehenengoa. Eta baita ere esan behar dut, agian, bueno, lehenengo aldiz honea etorri nintzanean, agian batzuek pentsatuko zutela, ez dakit kuota antzeko baten bidez etorri nintzala edo horrela, baina nik uste dut ere egunerokotasun horretan, udal korporazioak ere, bueno, ba, transexualitate horretaz haratago ere ikusi dituela, ba, nigan beste gaitasun batzuk, eta korporazioetako, ba, zinegotzi gehienek, ba, normaltasunez eta errespetuz tratatu nauzuela, eta, bueno, gehienek, ez denek, baina gehienek bai, eta, bueno, nik horregatikan ere bai, ba, eskerrak eman nahi nizkizueke, bai? Eta egia da, y lo vamos a ver mañana, que a la vez, pues hay grupos, personas que dicen, pues, que mujeres como yo, que somos un ejemplo más de toda esa diversidad, que también tenemos las mujeres y que realmente es, pues, algo muy poderoso, ¿no? Y algo a fomentar y algo, bueno, a apoyar y a visibilizar, pues que el día de mañana, pues no va a ser para nosotras. Habrá algunos grupos y algunas personas que dirán que no somos mujeres, sino que somos hombres y que somos hombres que, agredimos físicamente o que acosamos. Bueno, pues, yo a todo el mundo lo que le quiero decir es que hasta que este ejemplo más de diversidad de lo que es ser una mujer, al fin y al cabo, se vaya integrando y se vaya cotidianizando, y tan cotidianizando como que haya concejalas y concejales que pasen por aquí y que tengan la opción de, si quieren, comentarlo, y si no quieren, no, porque no se sientan en la obligación y porque sea algo plenamente integrado, pues mientras eso suceda, pues yo lo que sí me gustaría decir es Eta entzungo ditugu, Entzungo ditugu bihar aldarriak, adierazpen instituzionalak eta pankartak esanez zuek ez zarete emakumeak, bai? Baina horren aurrean, nik daukadana esateko da baietz, bagarela, ez diogula baimena inorri eskatu behar, eta udal hau, guztiona, donostiar guztiona den udal hau gurea ere badela, atzetik gehiago etorriko direla, eta martxoak 8 ere gurea badela, emakume guztiona delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko guztiei. Eta jarraituz, eskatuko dizuet zuek ere izan zaitezela, que seáis vosotras las que le deis la ilustración a vuestras compañeras. María José, te voy a pedir también que des tú también una ilustración. Zuei uzten zaituztet zuen artean. Eta orain gauzatxo bat eskatu behar dizuet. Ahora os tengo que pedir una cosita a todas, y es que por un momentito nos vamos a colocar ahí, porque vais a disfrutar, tanto como ellos y ellas, viendo un vídeo en el que salen todas las mujeres concejalas que han trabajado, que han colaborado en este ayuntamiento. Nahi baduzue? Txalo bero bat mesedez, emakume guzti hauentzat. Y como bien han indicado ellas, es un placer reunirse, es un placer escucharlas y no está de más encontrar estos lugares, estos espacios distintos en el que escucharnos de otra manera, con otros oídos y seguramente con los corazones, como nos ha puesto aquí Ane, bien abiertos como este ayuntamiento. Aurrera nahi duzuenean bideoarekin. Ederra, ez da? Ederra izan da udal album hau ireki eta irudi guzti hauek ikustea. Ha sido un verdadero placer para vosotras y para nosotros también abrir este álbum municipal. Y ay, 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 no, todas estas emociones, todos estos recuerdos y estas sensaciones. Eta gaur esan dugu eskerrak emateko eguna dela, es un día de agradecimiento, eta eskerrak eman behar dizkiogu ere Diario Vascori, ze altxor hau, este tesoro estaba en los archivos del Diario Vasco. Osea, que beraiei ere eskerrak emango dizkiegu. Eta ikusi duzuen bezala bukatzen ari gea, bagoaz, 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 eta dantzariak hasi dira, ez dute beraiek amaituko, baina beraiek ere egin nahi dute beraien agurra. Nahi duzuenean. Ederra zinez zuen bals agur hau. Eskerrik asko. Eta hitz asko entzun ditugu, testimonioak, ahotsak ere bai, pero vamos a seguir escuchando una última voz, que yo creo que es muy adecuada para cerrar este acto. Bera baita gaur egun, gure beste anfitrio bat, Enekorekin batera, eta gaurko egunean, uste dut bera hemen egotea gurekin ere oso garrantzitsua dela. Bera izango da, momentu honetan, berak bai emango ditu agur hitzak, Ane Oiarbide Otxoa, eskertuko nizuke faborez, gurekin hona etortzea, bera bai da berdintasuneko zinegotzia. Ella será la encargada. Y como veis que me gusta esto de las preguntas y animar un poco a que hablemos de algunos temas, aunque algunos ya habíamos hablado, otros no. 47 años llevan las concejalas, errez esaten da, ez? Parece una cosa así como que inmediata, pero claro, también a los políticos, a las políticas os toca esto de reinventaros cada día. Y antes hemos hablado de que la política parece que todo ese trabajo a veces parece que se hace solo. No sé, ¿cómo afrontamos este reto? Bueno, cómo afrontar ese reto y cómo afrontar también el reto de prestigiar la política, no? Ez da galdera erraza egin didazuna, eta seguruenik, erantzuna izango bagenu alderdi guztietatik ekingo genioke erronka honi politikarien prestigio hori berreskuratzeko. Nire ekarpena bi zatitan bereiztuko nuke, erantzun motza eta erantzun konplexuagoa. Erantzun motza argi eta garbi korrupziorik ez egotea. La corrupción en todos los partidos políticos ensombrece la democracia y perjudica y lastra la imagen de quienes estamos en las instituciones. Por tanto, esta es una condición indispensable. La respuesta compleja es más difícil de conseguir y es poliédrica. Por un lado, reconocer como sociedad que en realidad todo es política. Hemen ere esan egin da, dena da política. La guerra, la paz, son dos caras de la política. El sistema en el que vivimos o lo personal también es política. Y la democracia, en ese sentido, es un proyecto colectivo que a todas y todos nos corresponde defender. Por tanto, Es necesario que en esta sociedad cada vez más compleja y polarizada asumamos la responsabilidad compartida de tomarnos en serio la labor de representación que ejercemos. Y en esta representación debemos tener claro que el objetivo debe ser siempre, siempre, siempre el bien común. Debemos ensalzar a líderes y a lideresas, en este caso, lideresas con capacidad que trabajen en lo público para que lo público sea mejor y más útil para la ciudadanía. Y lo más difícil hoy en día, que esa ciudadanía lo perciba así y así lo reconozca. Y si ahora no lo reconocen es porque hay quienes utilizan la política para conquistar el poder. De manera que diría cero corrupción, máximo escrúpulo y máximo respeto a la institución que representamos. Creo que hoy las mujeres que habéis subido aquí habéis sido y sois buen ejemplo de ellos. Vocación de servicio público, que también lo cumplís, y hacer de lo público lo mejor y lo más útil. Horixe egingo nuke nik. Ba, eskerrik asko mila esker zure hitzengatik. Eskerrik asko. Eta gauzatxo bat ingo dugu. Me voy a saltar todos los protocolos, te aviso. Tú dale. <laughs> Eskatuko diot a este punto. Maria Pilarri, faborez, zu izateko ilustrazioa ematen diona berari, Ane Oiarbideri. Faborez? Emaiozu berari, mesedez. Irautea horretan ere datzalako, ez da? Iraganetik orainera eta batez ere gaur egun gaudelako hemen. Hori da, Eta askoz gehiago gaude, ez da, Ane? Bai, askoz ere gehiago gaudelako, eta behin hori esanda, eta hona gurekin hurbiltzera eskatu baino lehen, amaitzeko Euskadin oso famatua den aipua ekarri nahiko nuke. Izan zirelako gara, garelako izango dira. Zuek hemen zinegotzi izan zinetelako, geure bidea erraztu eta ahalbidetu duzue, y tengo la esperanza de que nuestro papel aquí como concejalas actualmente en el ayuntamiento mejore y facilite también el camino de las que vengan detrás de nosotras. De manera que gracias por haber estado y gracias por estar. Cuando una mujer como vosotras rompe un techo de cristal y llega a ser concejala en el ayuntamiento, ejerce una labor de representación que es impagable. Y cuando, como ahora, muchas mujeres estamos en ayuntamientos y en las instituciones, tenemos la capacidad y tenemos también la responsabilidad de transformar desde esos lugares. Y como cantaban La Cabra Mecánica con María Jiménez, que el mundo nos parezca más amable, más humano y menos raro. Transformemos para hacer de San Sebastián un lugar más amable, más humano y menos raro, no lo sé, pero en definitiva un lugar mejor y más igualitario. Eskerrik asko zuei etortzeagatik. Eskerrik asko, Ane. Bai. Zurea hitza. Ba, animatuko ditugu, ez da, hemen Bai, gurekin mesedez. batera dauden beste emakume zinegotzi guztiak, familia argazki bat aterako dugu. Ta Maria del Carmen Pérez Martínez de Morentín, faborez, guregana etorri dadila, Ana Mondragón, Arruabarrena, Beatriz Otaegi Imaz, Susana García Chueca, Jaione Arratibel, Aitziber San Roman Abete, Maria Jesus Zelaya Egiguren, Maravillas da Fause Pozo, gora mesedez, hementxe osatuko dugu, Ane Oiarbide Ochoa, Olaia Duarte López, Miren Albistur Garmendia, Nekane Arzallus Iturriza, Maria Jesus Idoeta Madariaga, Miren Jaione Herbas, Saez de Arregui, Cristina Lagen Manik, Reyes Carrere Zabala, Garbiñe Alkiza, López de Samaniego eta Marta Uharte Paño. Da norbait ahaztu badut barkatu, baina faborez etorri dadila gurekin batera. Hau, egingo dugu pixkatxo bat honuntza etorri, hurbildu zaitezte mesedez, jaso zuen ilustrazioak noski. Eta etorri zaitezte aurrexeago, etorri, ilustrazioaren noski emango dizuegu. Oraintxe lortuko dugu bat zuretzat. Hurbildu zaitezte faborez, eta aulkiak ekarriko ditugu faborez, eta zuek ere noski etorri zaitezte gurekin argazkira. Jarri zaitezte zuek nahi baduzu hemen. Si queréis adelantaros aquí, nahi baduzue aurreratu pixkatxo bat, jarriko dugu beste fila bat hemen, eta hemen. Jarri faborez beste fila bat hemen erdian, bat atzean eta bat hementxe. Eta momentutxu, etxeko momentu hau ere aprobetxatu nahi dut, dantzariei ez diet utziko eskapu egiten, etorri daitezela dantzariak, mesez, eta txalo bero bat emango diogu, ondo merezita daukate eta Kresala dantza taldeari. Entzun ditugun musika gehienak Arkaitz Minerrek egindakoak dira, eta horiek ere goraipatu behar ditugu. Eta orain ja bai, hemen gaude prest argazkirako. Eta orain entzungo dugun hau, Beñat Axiari eta Donostiako Orfeoiak kantatua da. Hau ere Kresala dantza taldeko ikuskizuneko musiketako bat. Uste dut alkateei ere utziko diegula, ez da argazkiaren parte izan daitezen, beraiek ere egindako lanak goraipatu nahi ditugulako. Zait. Yo tengo la piel de gallina, o sea, que eskerrik asko, mila esker, muchísimas gracias. Eta zuen opariak ez ahaztu, hemen dituzue eta jasotzeko modukoak.